Bueno, atxaldeon guztioi. Gaurko berriketa edo solasaldia edo bakarrizketa, neko kontu bitxi eta esanguratsu baten hildotik eginen dut. Eta kontua da, 2016ko zera bada, ikerkuntza bat, baina nik oraintxu arte enintzalentera hau. Eta kontua da, Euskal Herriko historia eta nahiko zabutu edo mugitu behar lukeen ondorio batzuk atera dituztela, Atapuerkan lanean dabiltzan ikertzaile talde batek. Baina, esaten zuena ez, ikerkuntza hori 2016koa da, eta nik oraintxu arte naiz zertaz enteratu. Eta kontua da, halako kontuetan, beti ere, gure herri jasetan, nahiko ez jakin garela, antza denez, nik beti pentsatu izan dut, genetika kontu horiek eta ez direla batere argigarriak, zeren eta, logikari jarraituz, mundu osoan gauden gizakiak nahiko antzekoa gara edo bintzat. Hartu behar dugu kontuan, ez ginela orain dela 10.000 urte munduan ez geundela orain gauden 1.000 milioi biztanle edo ez dakizen bagaren. Gutxi ginen, Afrikan antzaen ez zientziak hori esan du betidanik. Baina, kontua da, Neronek ere, Bilbon eta Turrak egiten dituenean, jendea halako kontuekin etortzen zen, euskera, Euskal Herrianen isolamendua, hori izan zen, eta nek esaten nien, noski, hori ez zala horrela. Logikari jarraituz, Europatik eta migrazioak etortzen zirenean, kanpoko herriak eta etortzen zirenean, eta hori konstante bada gizakiaren historian, ze bestela gizakia bakarrik Afrikan nengo litzake, beraz. Eta, hori gezurra zela. Baina, esaten nizunez, 2016ko zera hortan, El Portalón izeneko Atapuerkako indusketa leku baten, ez da garrantzitsuena, ze bertoko gizakiak orain da 10.000 urtekoa dira, eta antzaenez Atapuerkan garrantzitsua duena da, hori 30.000, 34.000, orain dela 34.000 urteko gizaki multzoak aurkitu dituztela, hau da, Europako zaharrenak, Eta, esaten nizuen indusketa sekundario batean, hortxe aurkitu dituztela, aurkitu dituztela, orain dira 10.000 urteko biztanle batzuk, eta hagi geneak eta sintetizatu zituztela. Eta antzaenez, paraleloan, zegoen beste ikerketa bat abian, Europa osoan, planteamendu berri batzuekin eta parametro berri batzuekin konparatzeko, justo Atapuerkan jasotako den kontu horiek, gaur eguneko Europako biztanleen genetikarekin. Eta ara eta non, antza denez, hortxe aurkitu dute, alde batetik bazekitena, gizaki horiek orain dela 10.000 urte Europan bizi izandako gizaki horiek normala zenez, ez zutela handik aurrerago, edo handik aurrera, Europara heldu ziren beste gizarte eta gizaki batzuen informazio genetikorik. Baina, antza denez, gaur egunean badago. Badago beste gizarte edo beste gizaki batzuk, halakotxeak izaten jarraitzen dutenak, hau da. Orain dela 10.000 urteko europearren antzekoak izaten jarraitzen dutela. Oda, indoeuropear gene horiek ez dituztenak eta Afrikatik etorritako biztanle berri horien informazio genetikorik ere ez dutenak eta asmatu, baina asmatuko zenuten jada, izaki multzo hori euskalduna gara. Ez guztiak noski, Euskaldunen artean, alde batetik, jakin behar dugu, euskalduna japonesa izan da ere, euskalduna izan zaitezkela, baina berton bizi garenon
artean batzuk, oraindik ere, gordetzen dutela, esan dezagun, gene garbitasun hori. Ez dutenak, nahiz hori harrigarria dirudien, ez dutenak indoeuropearren, afrikarren informazio genetikorik euren ADN-ean, hau da, euren arbasoetarik bat bera erez, eta pentsa hori zintzaia den, bat bera erez, ez zuen izan, semerik edo rollorik edo konturik, zelta batekin edo sortzegarren mendeko mairu batekin, ez euren inolako oinordeko batekin. Hau pentsatzen baduzue oso zaila da, eta ematen digu, milagro baten antzeko sentsazio bat. Nola demontre gaur egunean ere bada Euskal Herrian jende kopuru multzo desente bat, kalifikatzeko ainakoa, holakoak eta Europan igual egon daitezke herri galduren batean edo batedakin non, baina badirudi hemen Euskal Herrian maiztasun handiarekin ematen dela gaur egunean ere, eta pentsa gaur egunean ere, danok gabitzala atzetik aurrera, jota fuego, bueno, egia da lehen semetxo gutxiago ditugula, baina, printzipioz, areta arraroago izan, gero eta exotikoa egiten zaizkigu pertsonak, orduan, informazio genetiko hori, komplementatzen joaten da, eta, Euskal Herrian ez, Euskal Herrian olako gara, hain badak ezu beti izan dugula koina hori, ez genuela txortan egiten, eta, antzaden ez txorta, eta egiten genuenean, edo egiten genuen gutxietan, albokarekin, lengusinarekin, edo, bigarren lengusinarekin, edo batetarekin dorekin, baina bertokoa, bertokoa. Eta orduan, hasi dira pentsatzen, ziurrenik ere, beste logikarik zaion ez aurkitzen, ziurrenik ere, hizkuntzak izan zezakela, hortan, zerikusiren bat. Bestela, imagina ezina da, Pirinioetako mendebaldean, berez, Pirinio ekialdean gertatzen den bezala, Katalunia aldean, eta Perpignan aldean, alde biak, mutur biak, igaro bideak dira, eta hortik pasatu izan dira herri migratzaileek guztiak, eta nolatan hor Euskaldunak kokatuta egon da, gaur egunean bintzat, nolatan ez zuten izan nasketa haundiagoa. Eta orduan, badirudi, baskonizazion tarbia bezalako teoriek eta olako ikerketekin puntutxoren bat irabazten dutela. Esango lukete, segarren baskonizazion tardiak esaten duena, segarren mendera arte edo zazpigarren mendera arte ez zirela Euskaldunak Pirinio errapigunetik edo heldu gaur egunean Nafarroa eta Bizkaia bat Gipuzkoa diren lurraldeetara edo iparraldera. Ikerketa hau ez da bat ere definitiboa esan dezagunez, oraindik ere, informazio genetikoa, olako zerak egiten direnean, olako ikerkuntzak egiten direnean, ez dira Europako biztanle guzti egiten, noski, hartzen da lagin bat, eta lagin hori handiagoa edo txikiagoa izan daiteke, eta Europan bizi garen biztanle guztiekiko alderatuta, normala denez oso proportzio txikian da, lehentxu justo, Nafarroko unibertsitate publikoak uste dut, eta publikoak edo opusekoa izan dan, holako beste ikerkuntza bat abiatu du, eta hori izango da, gaur daño, Europan egingo den, ikerkuntza genetikorik haundiena, eta ez pentsa lagin asko hartuko dituztela, baizik eta, orain artekoen artean, lagin gehien edo pertsona gehien hartuko dituen ikerketa izango dela. Baina datuei so eginez edo datuei begira, ez pentsa, jende askorik hartzen duela parte olako kontuetan. Egia da bere garaian, Gernikaldean eta egon zirela egiten olako nire izekoren bate aurkeztu zen bertora, eta ziurrenik ere beraren resultadoak edo zerak izan ziren, areketzuela keltar odolik edo genetikarek eta mairuena ez da ere, eta egia esateko, neronek ez, aitaren partez baditu urrundik etorritako beste biztanle batzuk, Asturiasetik eta horrek izango luke bertoko bisabuela edo Birramon Asturiarrak izango zuen
izango zuen ADN keltarra, ziurrenik, eta Errioxatik etorritako beste berraitonak ere, ziurrenik mairuen zea hori izango zuen, eta Neroni ere, lau informazio genetiko horien ondorio naiz. Esan barra dokat, honentik ez dutalako esan, Ataporkan ikertutako biztanle horiek, bi informazio genetiko ezberdin zituztela. Alde batetik, bertoko Europarrak izango ziren cazadores recolectores esaten dena, berton bizi ziren gizakiak basoetatik eta gauzak lortuaz eta izatik, eta antzaenez Anatoliatik, hau da Turkiako penitsulatik, edo Turkiako herritik, heldu zirela ona neolitikoa ekarri ziguten lehenengo gizakiak. Eta hauren arteko lotura da Ataporkan aurkitu dituzten gizaki salden informazio genetikoa. Eta hala horrela izango litzateke baita Euskaldunok gure barnean dugun ADN-a. Eta Europerrak ere bai, baina beste Europer guztiak, Neroni barne, baditugu, berriro errepikatuko naiz, zelten edo indoeuropearren eta arabiarren informazio genetikoa baita. Baina Euskal Herrian, bantza denez, Euskaldun askok, edo Euskal biztanle askok, ez dute, naiz eta Europear guztiak dugun, ez dute horrelako informazio genetikorik. Beraz, hortan datza, ikerketa berri honen punturik eta adirazgarriena. Eta badugu antzeko beste kasu bat. Beste gizarte edo isolatu bat, baina hori Mediterraneo erdian dugu, urez inguratuta, beraz logikoagoa da Euskal Herrian gertatutakoarekin alderatuta. Kasu hori Sardinia da, ikerketa asko dira ere euskera sardoarekin erlazionatzen dutenak, baina kasu konkretu honetan eurak ere europearren alderantziz, informazio genetiko horiek ez dituzte. Indoeuropearrena, kontinentetik mugitu ziren indoeuropear gaiena, beraz logikoa, Zerdina, Sardinia, irla txiki bat da, Korsika baina handiagoa da, irla handi bat da Mediterraneo erdian, eta arabiarrena naizta, arabiarren mugitu izan zian Mediterraneo osotik, eta, Germaniarra baita, bandaloak eta lanoak ikustean dekibili zenela baita, baina antzaenez, ez zuten, bertoko biztanleekin tratu eman handirik izan, eta sardoak ere nola baitere, Euskalduna bezalaxe, bi informazio genetiko horiek ez duten komunitate nahiko nabarmenak gordetzen dituzte gaur egunean ere. Beraz, ikerketa berri honek, berri kominen artean, ni orain dela gutxi enteratu nintzen, baina ia 10 urte dituen ikerketa bat da, eta holako konturik eta ez dira telebistan eta edo mintzat eskoletan eta nik ez ditut entzun. Baina, kakotxo berri bat, euskararen misterioari eta euskararen misterioari atxikitu behar dioguna. Zergatik, Euskaldunak, Euskal komunitateak, ez ziren izan permeableak hainbat urtetan zehar eta hainbat mendeetan zehar hemendik igarotako beste herri migratzaile haiekin edo haientzako. Eta hortxe utziko du gaurko bideotxoa. Beraz, nosotros los vascos, amitxe, totxato, ikaragarria, Euskal Herriko atlasa, jakinez dakigu, baina nor de Montredan baskoa. Baina, hori beste baterako utziko dugu.